Baina, nekatuta nator oraingoan. Gau osoa pasa dut tekila de fresa zerbitzatzen eta pafura lo malo entzuten. Tabernetako lana ez da makala. Zuetariko askok hori badakizue. Nik lan egiten dudan taberna ez baita herrikoa. Zenbatek amestu dugu, asko ikasita nahi genuen lana izango genuela. Txikitan, zenbat aldiz esan digute, asko ikasi ezkero nahi genuena eskuratu genezakela. Nire ametsa ere, tekila de fresa txupitoak zerbitzatzea eta pafura lo malo entzutea zen txikitan. Eta bete eginda, juhu. Jejeje, venga ba, orain serio. Futbolaria, astronauta, polizia, zientzialaria, suhiltzailea, medikua, rally pilotoa, dantzaria, irakaslea, albaitaria, erizaina, sukaldaria. Hauek bai, hauek ziren eskolako patioan amesten genituen lanbideak. Baina kaka! Ikasi dugu? Bai. Berriro ikasi dugu? Bai. Azterketa aurreko egunean ikasi dugu? Ez, bueno, bai, hori bai. Eta, orduan, olentzero gurasoak dira, eta enplegu duina ere bai. Bai. Aurreko batean, Bilbora joan nintzen aspaldiko partez. Eta, batean, nire adin bueltako neska bat diuzunen bizikleta baten gainean. Atzean, motxila karratu bat zeraman, eta pentsatu nuen, ke hipsters, hauek edo zer asmatzen duten. Eta konturatu nintzen, lanean ari zera, lanean! Globo izeneko enpresa batentzako. Orduan, interneten sartu, Globo izena Googleen sartu, eta tatxan, nik ere halko nuke Globon lan egin. Beti daukat una sonrisa de oreja a oreja. Batez ere, tabernako jefeak beste 2 ordu egoteko eskatzen didanean. Lan egitea zoragarria da. Aitortuko dizuet, motxila arraro duna ikusi nuenetik mini job kontua. Nire ingeles gaitasuna kurrikulumeko first eta hizkuntza eskolako tituluetan dago frogatuta. Ikasi dut, eta konturatu naiz gutariko askok mini-job lanetan ibiltzen garela ezkutuan. Umeak zaindu, klase partikularrak eman, zaran lan egin, puta amantzio. Ezkutuko lanak diren mini-jobei esker hainbat eta hainbat datu izkutatzen dizkigute. Teleberrian langabezi tasak bera egin du, esaten duten bakoitzean gazteak ezabatu egiten gaituzte haien estadistiketatik. Nor eta bi lan izatera heltzen garenak ez gara ez da 1% haien grafikoetan. Nork egiten du kontratuarekin lan? Hori. Bueno, itxi. Bai. Bagongo gara etzi. Beitu, kasualitatea. Itzik deitu berri nau. Donostitik dator bueltan. 30 bira ematen dizkio Euskal Herriari hilabetea. Irakaslea da eta ordezkapenetik ordezkapenera dabil. Gutxienez lana dauka. Bueno, bai, lana. Dani ere lanean dabil, praktiketan, baina ez du kobratzen. Eta orain galdetuko duzue, nola egiten du lan pertsona batek kobratu gabe? Kriston aukera delako, tio! Zeran ez duzu doan lan egingo ehunka baliabide ematen dizkizun enpresa batentzako? Bueno, joan beharra dut, hanerekin gelditu naiz eta berandu nabil. Eroskitik atera berri da, eta asteburuan Madrilera masterreko klasera joan behar duenez agurtu behar dut. Bueno, agur!